Eso Eloi, bueno, jendetza bilduta dagoen zuen postuan, ezta? Ikaragarri, ez genuen pentsa hainbeste jende bilduko zanik. Guk uste genuen 50 bat edo erko zirela eta izan du dira 70 tortilla. Horietatik 26 izan dira txapelketarako. Baina egon geha gainezka. Gaindituta. Eta orain tortilla horiek zerbitzen, ezta? Bai, zerbitu ditugu, egin ditugu zatitxoak eta banatu ditugu ardoarekin, 4 ardo mota ezberdinekin batera. Bai. Eta horrekin beste kopa bat oparitu dugu, 4 ardo eta gero pintxo bat, 3 euros. Ondo da, kontamentian lan pixkat ere inberko dezuela, ez? Bai, prestatu dugu horrein hilebete bat hasi ginen, gu hasi ginen Santakurtzeko jubilatuak hasi ginen tiketak eta infrastruktura guztia prestatzen, eta gero beste aldetikan Indarra elkartekoek egin dute ardoarena. Ekitaldi hau izan du da posible Andoaingo elkarte guztiak parte hartu dutelako. Bermatu dute bakoitzak 5 tortilla ekartzea, horietatik bat izan da txapelketarako eta beste guztiak doainik eskaintzeko. Badakizu epaimaiak zailtasunak izan dituen erabakitzeko honen azien izan dan, edo ez? Egin dute lehen aukera bat, eta lehen aukera horretan oso garbi zeukaten 6 pertsona egon dira epaimaian, eta oso garbi izan dute zein zen irabazlea. Arazo gehiago izan dute bigarrenarekin, baina dena den ados jarri dira eta lehenengoak irabazi du 4 botorekin, 6tatik 4 eta bigarrena 3rekin. Ondo da. Bueno, urrungo urtetarako ja ezingo da programatu gabe utzi, ez? Jarraitu beharko da, edo zer? Bigarrena prestatu beharko dugu. Ikasi ditugu, akatsak ere izan ditugu. Eta gehien bat antolaketa akatsak, ez? Eta nik uste dut datorren urterako ikasi dugu eta datorren urterako konponbidean jarriko ditugula, ez da zaila. Baina lehen esperientzia zen, guretzat izan du da, lehen esperientzia eta hainbeste jende ikusi dugunean, pixka bat ikaratu ingea. Baina postu ere, bai? Bai. Gero elkarte bakoitzak ere 2 pertsona jarri ditu, eta denetara egon gera lanean 16-17 pertsona. Bereziki Eloi zu nahiko aktibo zaude aurtengo jaidan, ze atzo ere toka txapelketa lehenengo edizia antolatu zenuten? Kasualitatez, guk jaietan toka txapelketa antolatzeko asmoa geneukan. Eta Sajonetako bileran, zinegotziak esan zuen, aurten ekitaldi gastronomiko bat ez izatea faltan botatzen dugu. Orduan esan genuen, guk orain dela gutxi Santakurtze egunean antolatu genuen tortilla txapelketa. Ja infrastruktura nola montatu eta guzti genekien. Eta esan genuen, zergatik ez dugu montatzen hori. Eta nik hori esan, eta handik 2 minututara altxazan beste bat, Andoaindarra elkartekoa, eta berak esan zuen. Nik beste ezagutzen dut herri osean egiten den esperientzi bat ardoarekin, eta hemen sagardoarekin egiten den antzekoa. Eta esan genuen, eta zergatik ez ditugu biak elkartzen eta egiten dugu olako montaketa, eta hori egin dugu. Indarrak batu eta herri guztia onuradun bilakatu, ez? Hori da. Oso ondo, pozten naiz eta eskerrik asko.